Sostenipe Azkoitiko mugimendu feminista jakinarazten dugu hainbat eraso eta bortxaketa egon diren Andramasetan Azkoitian. Egoera oso larria da. Horrelako erasoak ezin dira onartu. Erasoak jasan dituzten emakumeen ausardia eta salatzeko indarra goraipatu nahi ditugu. Hau beti gertatu da, baina ez da beti hitz egin. Nazkatuta gaude, erasotu, iraindu, gutxietsi, zapaldu, bortxatu eta erail egiten gaituztelako. Zer egin eta zer ez egin esaten digutelako. Nola jantzi, zer pentsatu eta noiz isildu agintzen digutelako. Nazkatuta gaude, erasotzaileak sortzen dituen sistema patriarkala errotik aldatzea nahi ez duten azaleko neurriekin. Gaur berriro ere hemen gaude. Atzo geunden bezalaxe. Atzotik aurrera ez da ezer aldatu. Sistema berdinak jarraitzen du, indarkeria berdinak, eraso berdinak, azalpen eta aitzakia berdinak. Horrelako gertakari larriak inguruan gertatzean soilik larritzen direnak ahalbidetzen dute denak berdin jarraitzea. Mugimendu feminista ez da isiltzen, ez gara isiltzen, ez gaituzte isilduko. Kaleak hartzen jarraituko dugu, momentu oro erabakiko dugu zer egin gure bizitzarekin. Gutako bat ukitzera ausartzen diren bakoitzean erantzungo dugu. Ez beti da ez. Emakumeak saretu behar gara, elkar babestu, indartu, autodefentsa feminista aldarrikatu eta praktikatu. Guk argi daukagu, begiak irekita eta hortzak zorroztuta ditugu. Ez gaude prest eraso gehiago jasateko. Gora borroka feminista! Esan daku ez gain, esan berra dukeu, jakin berri deula abuztuak 15 beste bortxaketa bat egon zala, eta idatzixe olako orokorra hoizetien arrazoi hori zendala, hondiken ez daukeulako informazio gehiago. Eskerrik asko da nahi etortzeatik.